Kristorekin du federa, bataio bera, bera jainkoa, hauren jauna guztion aita. Corpus batean zatiak Espiritua Adipandidu Aikoa Arri Ora bihotza Kristorekin bat ere bera Bataio bera ere jainkoa Aiden jauna gure Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan beti zuekin. Arreba maitiok, presta gaitezen, barkaren eskatuaz, behin eta berez, gure jainkoari, gure erruatik eta bere zintzotasunean ez bagera ibili. Jesus jaunak hitzaren eta eukaristiaren mahaira dei egiten digu eta horretarako bihotz berri gaitezela eskatzen. Aitor ditzagun beraz geure pekatuak eta eskadezagun uste osoz jainkoaren errukia. Aitortzen diot jainko guztiz ahaltzuari, eta zuei ere bai, segi doi, pekatu egin dudala, gogapen, hitz eta egitez, eta egin berreak ez eginez, bai pekatari naiz. Horregaitik eskatzen diet Andre Maria beti Virginari, aingeru eta santu guztiei, eta zuei ere bai, enezin idioi, ortoitz egin zaio, nire alde, gure jaunari. Erruki dakigula jainko guzti zahaltzua, eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara, aintza zeruetan jangoikoari, aintza zuri jauna, eskerrak zuri. Hain handi eta eder zaitugulako, gora zu, ebenkatua zu, hain zuri, hauzpe zagur, bertamana, berreke, ongoiko jauna. Hauna zeme bakar, Jesu Kristo, jainko jauna, jainkoaren bildoz, aitaren zemen. Zukentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Zukentzen duzu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldean jarririk zaudezu, erruki jauna. Zubakarrik santua, zubakarrik goigoikoa, Jesukristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren, tan amen. Egin dezagun otoitz. Espatzen dugu, San Mateo apostoluaren eta evangeliaren jaia. Hoi jainko gure erruki miragarrian, apostolu izateko aukeratu zenuen Mateo zergalaria. Emaiguzu haren esenpluari bidez eta haren otoitzari esker, zuri jarraituz, zurekin sendo bat egitea. Zure seme Jesukristo, gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Paulo apostoluak
Efesotarrei egindako gutunetik. Zenideok, nik jaunagatik preso nagoen honek, eskatzen dizuet bizi zaiteztela hartu duzuen bokazioari dagokionez. Izan beti apal, hotzan eta jasankor, elkar maitekiro eramanez. Zaila zaitezte espiritua sortzen duen batasunari eusten, pakearen lokarriz. Bat bakarra da gorputza eta bat bakarra espiritua, jainkoak egin dizuen deiari dagokion itxaropena ere, bat bakarra den bezala. Bat bakarra jauna, bat bakarra sinesmena, bat bakarra bataioa. Bat bakarra guztien jainkoa eta aita, guztien gainetik dagoena, guztien bidez ari dena eta guztiengan bizi dena. Gutako bakoitzak Kristok eman nahi izan dion neurrian hartu du doaina. Berak apostolu egin zituen batzuk, beste batzuk profeta, beste batzuk berri onaren hotzegile, beste batzuk artzain eta irakasle. Horrela gai egiten ditu fededunak beren zerbitzu lanerako eta Kristoren gorputza eraikitzeko. Ariketa guztiok jainkoaren semearen sinesmen eta ezagutza berbera izatera iritsi arte. Heldutasun beteko pertsona, Kristoren betetasunaren neurriko pertsona izatera iritsi arte. Jaunak esana. Lurbira guztira zabaltzen da haien hotza. Lurbira guztira zabaltzen da haien hotza. Zeruek jainkoaren aintza dute kontatzen. Hortziak haren eskuen lana iragartzen. Egunak egunari luzatzen dio mezua. Gauak gauari jakinarazten. Lurbira guztira zabaltzen da haien hotza. Mintzorik eta hitzik gabe entzun ezinezkoa da haien ahotsa. Lurbira guztira zabaltzen da haien hotza. Munduaren bazterreraino haien hizkera. Lurbira guztira zabaltzen da haien hotza. Aleluia. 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 Gora zu jainkoa, eskerra zuri jauna. Apostoluen talde ospetsuak goratzen zaitu jauna. Aleluia. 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 Hauna zuekin. Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek bidez zijoala, Mateo zeritzan gizon bat ikusi zuen zergak biltzeko mailan eseririk. Eta esan zion, jarraitu niri. Mateok zutitu eta jarraitu egin zion. Geroago, Jesus mailan zegoen Mateoren etxean. Beste zergalari eta pekatari asko ere etorri eta mailan eseri ziren Jesusekin eta honen ikasleekin. Fariseuek hori ikustean esan zieten ikasleei. Nolatan jaten du zuen maisuak zergalariekin eta pekatariekin? Hori aditzen Jesusek esan zien. Ez dute osasundunek sendagaile beharra, gaixoek baizik. Hobe zenukete, jainkoak esandako honetaz, jabetuko bazinete.
nahiago dut errukia sakrifizioak baino. Ez naiz zintzoi dei egitera etorri, pekatariei baizik. Jaunak esana, nahi arreba maiteok, gaur ospatzen dugu San Mateoren eguna, bakizue Logroñoko festa handia eta gaurko evangelioak botatzen digu adierazpen bat. Era berean, abisu bat adi. Kristo jarraitzen dugun guztiok, gizakiaren artean testigantza bizi bat izan behar degula gaurko gizartearen artean. Testiguak izan behar dugu. Hau da, argia izatera deituak era gaurko mundu honetan. Eta baita ere, Jesusek adierazten digu, geure barnean dauzkagun inguru ilunetan, horiek argitzera. Pentsa dezagun lehenengo irakurgaia, Ziro bera. Ziro enperadore paganoa zen, bere burua lagazuen jainkoak mugi dezan, eta tenploa eraikitzeko eta Israel herria berritzeko laguntza eman zuen, laguntza handia. Era paganoa zen. Eta hau dugu guk ere mundu nahiko pagano batean gaudela, tenplu edo jainkoaren tenplua bakoitzak izan behar degula. Testigantza hori eraman behar dugu geuregan. Geugera jainkoaren, Kristoren tenploak, espirituaren tenploak. Eta hau dugu guk ere mundu nahiko pagano batean, tenplu edo jainkoaren tenploak bakoitzak izan behar degula. Giza batek ez duenak ematen bere bizitza azkeneraino, bere kristautasun testigantza da kristaua. Ez du balio kristau bezala. Bide hortarako, fedea bide lagun dugu. Batez ere, gau ez gabiltzanean, gero baitan. Izan ere, fedea zenbat eta gehiago partekatu besteekin, hainbat eta gehiago hasten da geure barnean ere. Eta indartzen diren, hasitzen da, fede hori geure barnean. Eta zenbat handiago eta sakonago duzun fedea, orduan eta gehiago ikusten duzu nola dijoan galtzen. Dugun kaskar hau ere galdu leike. Jarrai dezagun aldeun guztia, gure fede hau sendotzen, mundu honen erdian. Izan zuen kezka hori Mateo berak, izan zela lehen idazlaria evangelioetan, eta baita ere, bai aurrenengo den botan da, baita ere liturgian gaur ere evangeliorik luzeena eta sakonena uste dela, sakonena ezin dugu esan gehiagi, baina behin liturgian da gehiena erabiltzen dugula. Horregatik, Mateoren testigantza hau lehenengoa zen, eta Jesukristoren gertuena zegoena, idatzi zuena, horregatik indar hori gordetzen du gaur araino. Dio dugu orduan, apostol handi bat, eta gure fedea beti ere janaritzen duena. Entzun dio ezagun, beti ere, bere evangelio hau, eta hartu ezagun, sakunki gure burutera. San Mateo apostoloaren oroipena egitean, zuzen diezazkiogun eskaria jainkoari uste osoz. Eliz elkarteen alde, apostolen oinarri gainean eraikirik,
zaindu dezala arretaz, haien bidez hartu duen fede ondarea eta zabal dezala ausarki evangelioa. Eska dezaiogun jaunari. Aita santuaren alde, gure gotzaiaren eta gotzain guztien alde, espirituak argiturik eta eraginik, hotz egin dezatela leial eta adorez Jainkoaren hitza. Eska dezaiogun jaunari. Apostoluen bidez iritsi zaigun mezua, herri guztietan hotz egiten ari diren misiolarien alde. Indar ditzala espirituak. Apostolak ari izan ziren, kemenez jardun dezaten. Eska dezaiogun jaunari. Bataioaren bidez, apostoluen taldean santuak garen guztion alde, gu ere Jesusen testigo gartzu izan gaitezela gaurko gizon emakumeen artean. Eska dezaiogun jaunari. Entzun Jainko honorrek, zure herriaren eskariak, San Mateo apostoluaren otoitzez emaiozu laguntza, mundu honetako gorabeheren artean betiko diren gauzetara begira dezan. Jesukristo gure jaunaren bitartez, amen. Bedeinkatu azu jauna zerulen Jaingoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau. Gizonaren lanak egina eta Jainkoaren bedeinkapenak aurreratua. Zu jauna orain eta beti. Bedeinkatu azu jauna zeru lurren Jaingoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau, matzondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua. Hauxe egingo zaigu betiereko edari. Zeriok egin dezagun otoiz guztiok batean, Eleiza osoaren oparia Jaingoikoari eskaintzerakoan. Mateo santuaren oroipena ospatzeko, egiten dizkizugu jauna, gure otoitzak eta eskaintzak zaindu ezazu maitasunez, apostoloen predikuaz janaritu zenuen Eleizaren fedea. Jesukristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra Jaingoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guzturi eskerrak ematea, jauna eta guzti santu, Jainkoa alguztidun betiereko horri, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Apostolen oinarri gainean, eraiki baituzu zeure Eliza. Mundu honetan betitu izan dadin zure santutasunaren ezaugarri. Eta gizon emakume guztiei erakus diezaien salbamenaren berri ona. Horregaitik, jauna, orain eta beti, aingeru talde guztiekin batean, bihotz batet kantatzen dizugu. Santu, santu, santua,
iren guztien jainko jauna. Osana, Osana, Osana zeru goienetan. Edenkarak dauzka zure diztirak. Osana, Osana, Osana zeru goienetan. Jaunaren izenean datorrena. Osana, Osana, Osana zeru goienetan. Santu zara bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada, santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalundoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza eta, zuentzat eta askorentzat, pekatua barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregaitik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizu. Zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, Osinazio gure gotzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Oroat izango gogoan, jauna, gaur mundu honetatik zeure gana eraman duzun Mari Carmen, zeure zerbitzaria. Heriotzan zure semearekin bat egin duen ez gero, piztueran ere berarekin bat izan dadila. Era berean izango gogoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak eta hildako guztiak ere, harrizazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki izakizkigu arren, gu guztio betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren Ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita alguzidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta gaintza guztia, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Salbatzaileek agindute irakatziari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Zeruetan zerana,
Santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egun honetako ogiak, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ez gero. Ez gaitzatzu zitentak dira erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei. Pakea usten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea eman batasuna. Errege bizi baizara, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Angoikoaren bildotza, zukentzen duzu munduko pekatua erruki jauna. Angoikoaren bildotza, zukentzen duzu munduko pekatua erruki jauna. Angoikoaren bildotza, zukentzen duzu munduko pekatua emaiguzu bakea. Hona hemen jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontzuak jaunaren maira deituak. Na, niz nahi zinor, zuretxa. Eta zuiz bat, gatuak. Aitea zer, azken afarian, bera eman nahi. Ardo da hogian, guretzat zelari, hiltzeko aurrean, aitasuna zeukan, bihotza mendean. Urtu zagun beti, Jesus jainko jauna, sakramentu hontan, gurekin dagoena. Apostolueri, minez esan die, ni gaur saldua nahi, jarriko naute, aitaren ganako
sakramentu hontan, gurekin dagoena. Egin dezagun otoitz. Mateo Santuak salbatzailea bere etxean hartzean, izan zuen poz salbagarri berean hartu dugu parte guk orain. Egizu jauna izan dezagula beti janari, zintzoei ez, baizik pekatariei deitzera etorri zen ura. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan, hauna zuekin, bedeinka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean. Aingeru bate Mariari, dio grazian betea, hangoiko haren semeari, emango diozu sortzea. Goizara zela eguerdi,